Kaixo. Zer moduz? Bai. Ez. Nongoa zara? Zaragozakoa naiz. Mesedez. Ez horregatik. Eskerrik asko. Agur. Ni. Zu. Nire izena da. Zein da zure izena? Eta zu? Ondo, ongi. Euskaraz hitz egin. Kaixo. Kaixo. Zer moduz? Ondo, eta zu? Ni oso ondo. Zein da zure izena? Nire izena Mikel da. Nongoa zara? Bilboko naiz. Agur. Agur. Kaixo. Zer moduz? Bai. Ez. Nongoa zara? Zaragozakoa naiz. Mesedez. Ez horregatik. Eskerrik asko. Agur. Ni. Zu. Zein da zure izena? Nire izena da. Eta zu? Ondo, ongi. Oso ondo, oso ongi.